Herri askoren patua, geldirik egon eta akabo, hil, desagertu. Zorionez, herritar batzuek zezena adarretatik heltzea erabakitzen dute. Ei, aizue, zezenaren adarrak igualez, baina zergatik ez duzue beste zerbait heltzen ni martxan jartzeko, Eskerrak, ezurrak gogortuta gehatu zaizkit. Kaixo lagunak, eguerdion, eta nire Arakistain, ongi etorri, zer moduz? Ondo, Dena ongi? Bai, oso ondo. Bueno, zuri geldik egotia etzaizu gustatzen, ezta? Ez. Neri eta nire lantaldiei etzaigu gustatzen geldik. Beti martxan. Beti martxan, bai. Bueno, eta zuek kulturaz kooperatibatik antzatoz, ezta? Hori da. Ze tokatzen zaizu itia bertan? Nire kasunik komunikazioe matet, baino atzetik lantalde haundi badao, teknikuek, ostalaritzakuek, programatzaileek, azkenik... Zenba launtza bete bertan? Ota os lagunetik gora. Eta nuntza beteko gatuta? Azpeitin. Azpeitin bertan. Bai, 3 espazio kudeatzeiteu eta hortxe etengabe lanien. Baina gero, kultura itezue gaina ez bakarrik Azpeitiako, baizik eta eremu askotako, ez da? Bai, azken finin, gure kultur jardunea Azpeitin zentratzea, baino, eskualde osoko, eta Euskal Herri osoko jendie etortzea gureana, bai sortzea eta bai kulturrek ekitaldi ekitea. Eta ekitaldi dutan ze jateko itezue, ez da? Bai, eta ostalaritza zerbitzuak orduan, bai, horire bauke presentzile zukaldiek eta jatekuke, bai, importantzia. Eta, zuzemuz moldatzea? Zukaldien, ez da nere fuertienei jati hobeto ematen zait. Oitan, bai, ez, baina, moldako ingo du zerbait. Gaur ingo deuna da txili natxuakin eta aldi berian, ondo pasat, azpikasi kultura munduan, ez da? Hori da. Adi lagunak, eguntoko saio aterreta. Bueno, lagunak eta nerea, garatuko izuet pausuz, nondik noa biliko gehan, txili hau prestatzeko garaian. Txilia izatean asketa bat, ean bateuna aragilea, barazkik, espeziak, txili hautza dakau hemen, eta gio lagunduko deu, natxo batzukin, guacamole antzeko bat ingo deu, eta gaztare bai jarriko jo gainetikan urtuta. Ados? Eta hau iteko, hemen dazkaun osagaiak, dia aragilea, hemen dakau piperrak, babarrunak, baratzuria, tipulinak, gero hemen kominua, piperrautzak, kanela, tomate eta tomate frigitua. Ingo deuna da, barazki goxatu lehen da bizi, goxatuta doenian botako jau hemen espeziak tostau txiki bat eman, eta bertan geho botako jau piperra pixka goxatu, ospinare badakau, botako deuna da gero aragila, goxatu, eta hoi pixka zukaldatzen ean, tomatek bota, eta zukaldatzen utziko deu. Hoi jarriko deu platerian, oinarri bezala, eta natxo batzukin lagunduko dugu, baina baita ingo dugu hemen, aguakate, tipula morekin, oliba beltzak, gazta freskua eta tomate lehorrak, nasketa bat ingo dugu, baita ere gainen jarriko dioguna, eta gutxi balitz, gero daka hor txedar gazta, esne gainakin urtuko dugu, eta gainetik botako dugu ja hor goxatzeko guztiz. Ados? Bale, oso ondo, bai. Bueno, hau esan da lanien jarriko geha. Bale. Ningotena da, hemen, adibidez, tipulin hau txikitu, eta goxatzen jarritazu, bertatikan atea hemen 3 ale batzuri, eta ere bai txikitu. Bale, primeran. Sartai handi bat jarriko deu, eta bertan goxatzen jungo gea. Bueno, kulturaz kooperatiba, ez da? Bai, hori da. Zertan aritz esate zehazki bertan? Bueno, kultura arloan seguru, ez da? Bai, hori argi da. Baina, gu bereziki, azken finin, kooperatibin helburue da kultur komunitatie eta sortzie eta zaretzie, ez da? Piskat, kulturbide balilun jartzie, bai batik bat Azpeitiko herrien. Eta hori ibiltzegea, lan hildo ezberdine bezala dauzkeu,
sormena ikusgarritasun eta transmisioen lan zeiteu, kultura bertan, eta helburue da, sortzie bai, ekitaldiek, alde batetik dauzkeu mota guztitako ekitaldiek, eta gero bestalde proiektuek, ez da? 3 espazio kudeatzeiteu, azpeiti bertan, Zanaustin kulturgunie, lehen esan dizutena, ostalaritza zerbitzu daukena, gero Zoreazu antzokile, eta bestalde Dinamue sormengunie. Azkenengo hau da bati bat sortzaileen espazio edo laborategile esango genuke. Eta, hor Dinamuen bateze sortzeko aukeri emate jau, bai herritarrai, bai sortzaileei, eta hori behaien proiektuk garatzeko aukeri izate bertan. Vale, eta horreak gehiena seguten dira, ez dakit, artizaua juten dian, edo artistak, o musikarlokin, esan dezu zukaldian, danetikan jorratzen dezu, edo? Bai, kasu honetan Dinamuen dauzkeu 4 eremu, itze irudile gorputze eta soinue. Eta orduan, berta juteien sortzaileek die eremu horietan lan ite denak, edo proiektu bat martxan jartze denak. Esatiz, soinukin, musikariek pasau izen die, marrazkilariek, pixkat danetik, ez? Itzetik bertsolaiek eoteile bertan, danetik egile izan da. Eta adibidez, baina hori lortzeko horrea berta juteko, jendea bere proiektu berrekin jute da, udaletxetik pasa berdu, zuzenien zuen gana juten da, nola jartzen dira zukin harremanetan? Aukera ez berdina daude. Guk, hori izan dizutan bezala, hainbat proiektu dazkeu martxan, adibidez horietakoa da, sormen egonaldiek eskaintzeiteu, eta urtin bidei aldi iteiteu, eta sortzaileek iteituena da, behaien proiektuk aurkeztu, eta guk eskaintzeisko baliabideek proiektu hori garau alizeteko. Orduan, hori, espazio eta baliabidik eskaintzeisko. Baina jendia ja utzetikan jutea eta bertan sormen hori garatzen juten dira, oia ideia finko batekin juten dira bertara? Normalea ja badauke aurretik proiektu bat esku hartien, ez? Gero hortaz aparte, esanet, gonaldiena da kasu bat, baina baita ere etortzeile herriko eragile, guk etengabi nahi geha herriko eragilekin lanien, azkenin, azpeitin kultur mugimendu nahiko potentie dago, eta behaiekin demorauzun elkarlani nahi geha, eta norbanakueke, eragile horietaz aparte, talde horietaz aparte, norbanako askore etortzeile, pixkate, espazio berde belako, edo baliabidik dituztelako, behaien proiektuek garatzeko. Eta zuen zerbitzu hori zera doaineko bat, o eze udala jartzen du, o zenek jartzen du zuen zerbitzua eskuragarri? Guk... Ego musotrok ibiltzen zaten. Guk kooperatibie irabazi asmoi gabekue da, baina guk azkenin gure helburue da... Baina nundikan jartzen dituzue orduan etekinak edo norbait? Guk adibidez, sormen egonaldien kasuen, sortzaileek etortzeile gureana, egonaldi hori itea, eta trukien eskatzei jau... Proiektu horren... Zerbait eskaintzie, hori da, amaierako emanaldi bat, edo... ikuskizunen bat, edo igual tailerren bat, eta hola. Gero aparte ere, badazkeu Dinamuen bertan adibidez, tailerrak eta eskaintzeiteu, hortaz aparte gonaldietaz aparte, adibidez oindala gutxi, fanzine gintza tailerra auki genuen, zirku tailerra auki genuen, txapila badauzkeu etengabe, hitzekin, soinuekin, irudilekin da gorputzekin lotutako, tailerrak, bai. Eta berta ze jutea gehiena? Ez dakit, gazte jendia jutea, o jubilatuak bai juten dira bere proiektu berrikin, edo zein da zuen ideia, o ze jende juten da gehiena? Pixka danetik, egonaldinen kasuen danetik, baino adibidez, oain dazkeu martxan, hainbat proiektu, mediazio proiektu, gaztiek, pixket kultur mundu horta bideratzeko, ez? Justu dazkeu martxan 2 proiektu, txinaurriak eta zorginorratzak deitzeienak, eta adibidez zorginorratzaken kasuen, daude 10-12 urte inguruko gaztetxo talde bat, etortzeienak astin behin tailerrak itea. 4 eremuekin lotutako tailerrak itea. Eta bertan hori zirku tailerra intzeben oin marrazketak indabiltze, oin grafitilekin hasiko je, da azkenin gure helburue da gazte, kasundan proiektu honekin, gazte kulturzale hoiei
kulturakiko grin hori sortzie, ja askok badaukebela, ja baitan, antzemateala, ja sortzaile putu hori badakebela gaztetatik, eta hori indartzie eta zabaltzie. Etorkizun bateako komunitate hori indartzeko. Claro, eta orduan hor laguntzen dezuena da, ez dakit, o musikari bat joten bada, o guen izan dezuen bezala, o txontxongilokin edo ibiltzen dan bat, gero nola garatu hori, nola kaleratu, nola, ez dakit, no? O zertan murgiltze zate zehazki. Bai, kasu hontan laguntzei jau, espazio eskaintziez aparte, komunikazio aldetik ere eskaintzeitu baliabideek, behaien proiektu ezabaldu alizeteko, eta bestalde, hori pixke zorkuntza proiektu hortan bidelagun izetie, denbora osunez. Eta aholkuak eman, aholkulari bezala egiten dezu, o asko mareatzen duzu, hortik anez jun, o beste aldea jun, edo o lagatzen dezu behaien sormen hori ondo garatzen, o... Bai, uste jo, behaien espazio hori da, gehiago, sortzaileek askotan ezategu, sortzaile batentzako ezinbeste duku edala espazio bat eukitzi, eta behaiek hori da bati bat eskertzebena, eta gero baliabidik soinun aldetik badazkegu materiala eta daukeu, behaien proiektu hori garau alizeteko. Bale, baina soinu aldetik esatezunen, garatzeko zer kasuan, bateria bat eta gitarra elektrikoa eta esku soinua, o han dago gela bat behaiek taldiak ensaiatzea joanalizateko, edo zer da zehazki? Bai. Daude, gelak daude, soinun ere muen, daude gelak behaiek ensaiau alizeteko, edo baliabide tekniku dazkeu baita, orduan, zertako laguntza eskaintzeko hortxe daude, gorputzen ere mune daukebe kriston espazioe sortu alizeteko, irudien ere mun dazkeu serigrafia iteko adibidez makinak, eta Bueno, eta hori da dinamo kontzeptua, ez da? Hor jendiai sormena eta laguntzeko, eta esan dezuen bezala gauzak sortze dituzuela eta kontzertuak eta baina gero beste hanka bat ere badakaz, beste hanka bat baino gehiago, ez da? Bai, hori da, azkenin, esan dizut lehen, sormena transmisio eta ikusgarritasune, hortan baita ere ekitaldien programazioe antolatzen ibiltzegea, badala gure lan hilduen zati garrantzitsu bat baita ere ez, sortzaile horiei plaza hori ematie, eta hoxe ekitaldiek bateze antolatzen iteu San Agustin kulturgunien da Zoreazu antzokilen, eta danetik dauzkeu kontzertuek, bakarrizketak, magia ere izaten dugu, danetik pixkat, antzerkile, zine programazioure badakeu, danetik. Eta hori dana, zerrak azo, kiston areto puskak edo nola mo... Nahiko espazio, haundile die, eta aukeri emate bastanteko aukeri emate proiektu ezberdinek garatzeko, erakustea emateko, eta kasu hontan, azken finin, ekitaldinen kasuen bateze, Azpeitiko kultura eragileek eukitze be aukerie behaien lanak ez, erakustea emateko areto horietan. Orduan, gure programazioen barruen, adibidez 2005 geuk antolautakuk 118 izen zan, geuk antolautako ekitaldien programazioa. Hori da, besteanak die, kultura eragileek, taldiek, eta hau guztia, jutea gehiena, Azpeitiko jendia, kanpotikan jende asko iriste zaizu edo, ze jende ibiltza hortikan? Bai, danetik, herriko eragileek dazkeu, baina gero aparte, ekartzeiteu talde, adibidez kontzertutan talde potentiken euki izen diteu, aurten, 2006 hasieran, euki genitun latzen adibidez, Eldrogaz ere etorri zan, Jon Plazaola adibidez bakarrizketa ematea ere etorri zan, pixkat, danetik, Euskal Herri osoko jendia. Eta orduan, zuek hori, zeren antolatzen zuen normalian? Festa sasoitan, festa sasoitan bada nahiko jende, eta beste asteburu berezitan itituzue, o eozein egunetan tokatu alda? Larun batero, astero, astero dago zerbait, eta hori da baitare gure helburu ez, etengabe lanin jarraitzie, eta beti zaiatzea gure programazioen barrun alik eta niztasun gehiena egotie, pixket, lehen izan detena hitze gorputze irudile eta soinuen inguruko ekitaldi ezberdin ekitie,
Honekin nahiko. Bai, bale. Bai. Azten naiz zeiten da. Lasai. Eta, hoxe, saiatzea alik eta programazioa anitzena eta zabalena iten, beti. Bai. Ondo. Bai. Orduan danetik topatzen duguan, ez da? Bai. Zer da gauza bereziena, bai, bertsolaiak, musikeruak, txontxongilok eta holako gauzak, baina ez dakizu oso berezien dezuena, Jo, zerbait konkretue baino gehiago, adibidez, urtero eukitzeiteu, hau udalakin batea elkarlanien ite dugun zerbait da, udalak antolatzeitu antzerki topaketak, eta hoxe, Euskal Herri osoko antzerki taldiek pasatzeie Zoreazu antzokitik, Dinamuen ere itituzte emanaldiek, eta hori egile esan da oso berezila eta nahiko inderra da hartzen, azkenengo urtietan, eta, nik esango nuke igual hori badala, ez? Zerbait berezila. Bai, jardun bereziletako bat. Eta, adibidez, maiatzian, ze topatuko dugu, baldakazu ja egitara guain da. Bai, danetik dakeu, baina hola, adibidez, maiatzak otairuen kontzertuei dagokionez daukeu Kaparrak eta Fito Eskintz datozte, gaina sarrerak agortu die, orduan, hor guzta gaude zentzu hortan, gero aparte, tailerrak eta oindiken antolatzen gabiltz, baina bai, lau eremu hoiekin lotutako tailerrez berdineke eukiko iteu. Nun topatu aldeu, nun sartu biharga jakiteko zehazki zer da honan? Kulturaz.eu zen, bertan agendan sartu eta hortxe dauzkeu danak, bai. Bueno, mingaina hemen daman, da lehen da biziko urratza egin ditugu, Batzu ja eta tipulina martxan jarri. Bitarte ninko duguna, ondori indautxura jungo gea, handao jurki gure zai, eta beti kiston pintxua egite izkigu, ea gaurkoan zerrekin datorren. Oazen bertara. Aupa, aspaldiko, hemen hau berriro, Jurga Erejita, ondori botxo da ondori indautxuko zukaldarize, geurre erdialdien gauz, indautxuko hauzoan, da ondori indautzun ikusikuz, gure pintxo eskaintza purtsu eta zer eiken dagun. Goazen barrore. Mentekuz gure osagaizek, gurko errezetak eiteko, ingo guz, hiru pintxo, tipikoak amene ondori indautxun astu burutan egoten dienak, ezta? Da gurkoan ekartez hiru geuze, antzekoak ez, baina hiru frigitzeko geuze. Alde batetik ingo dugu tomate bat barru beti hauntz gaztile gazen je, beste batetik penka batzuk barru beteko dugu ze oiozko akurri erara, eta azkenengo ingo dugu nik kokito ditzez, da, holako rollito bat, kuyatxoa, isokine eta txangurroaz barru beteaz. Ondoren dautzu egin pintxoak, nik gutezenak, esangote okurrutez atezenak, da astero igual batzuk kamisetetez, bestatzuk beti gotin bardinek, eta gero karta txikitzu beteku, apur bete gure ondori botxoko tradiziñoko geusek, hemen behi jentiek dastetako, ez da, jozak, dinsumek, bao gize baltza, zurize, txipiroiekaz, korokiek, roketa japoniarrak, gure plater tipikoak basko hemen goizen dekuz, ez da? Dastateko apurtzu bet, pikoteo antzera, ez da? Alelengo pintxoa izango da, ensaladazko tomatie, saflak atakotzaguz, eta hauntz gaztailegaz barru beteko dugu. Gero, irin estatu ingo dugu, arrautz estatu, eta hogi berriñutik paseu. Frigidu, erdibitu, eta ganetik berenjena karbonara ipingo txago apurtzu bet, da salsa pikantetzu bet. Hau, historia, apurrete, ondori botxon ez dekote, hainbeste pintxoan, kizagu jatetxia zeitzen gulan, baina hemen astu burutan, pintxo kizago eiken dilez, hau tomate barru betiena, esate baterako eiken hauen dara 15 urte, lehen plazabarrezin egon eiken nien, da hau betiko nire pintxo tipiko bat izen da, ezta? Gure betiko marki edo, asiako zukaldeko eiken dugune, baina euskadikoa ze fusioneta, ezta? Osa, eusko asiatikoa, esatetzen nik. Da, batez be jatetxen gizau, hemen be bai, rasinioatan, da barran, gauza batzuk bai da ez datzuk ez, azkenin apurret, hemen libre baina bai. Gure zukaldi beti joera deko, apurrete asiako espeziari, da bertako planterari, ezta? Beti hori joerie gatzala aldatzi. Nire zukalde tradizionala eikiarako eran be, beti hartzetez bertako gauze. Bigarren pintxo haiteko erabiliko dugu zerben trongue, edo penki esatezakona, eta nik honek baserrezen neuki pintxetez, da gero egin jogurna da, 5 minutu uretatik eskaldatu, eta otzitu.
ure eta izotzagaz. Da barru beteko dugu, oiozkoa kurrirara enge deko gune. Barazkiz egiten dugu zuestitu, gero oiozko alde batetik iztarra edo paparra plantxan paseu, da gero horia ebai laukutxoetan, da barazkizeri gehiu. Kurri koiakada bat gehituko zagu eta koko esnie. Da gero ja, otziten entzi, sokaldatu eta gero, eta hori zengo da gure barru betie. Otzien barru beteko dugu. Gero, arrautz estatu, da irin estatu. Da frigidu. Da hori be, enge deku. Da hori pingo txagu, saltzatzu ganetik gaztaien saltzatzu bet. Ondori botxoan egite astero, han krep baten barruen ipintxote pintxoatan, eta hemen, penki oine temporada dalez, aprobetxetak apurtzu bete hori bai, ezta? Hirugarren pintxoan, eingo dugu, nik kokito saltzetatzen edo rollito bat. Rollitoaz ekiot edo kuyatxoaz edo benejenaz. Kuyatxoa egin egune da mandolina batetik ebai, edo aiztoagaz gure basue, baina fin ebai bide, ganetik. Isokine, kestatu ipingotzat, eta azkenengo txangurroaz barro betekot. Da, hau eingo dugu, irin estatu, arrautz estatu, eta hogi birrinetik paseu. Da gero frigidu. Da oneri ganetik ipingotzagu, txili gozoan saltzie. Kokitoa, hasi nien eiken, igretxo hotelin egon ikenin, beste osage batzuk ez, baina japoniar sukaldeko apurubete beste gauza batzuk hasi gendun, eta hori platera handik dator. Plateri zarra, bustenan dimsume izen da, ezta? Patata gozoa, zeiniko pureaz, hori, eiken datoin dela urte askotatik, da ez dugu inoiz kentzen, ezta? Ez jatetxien behien, da mengo izen bez. Hori pikoteo kartan dau, da hori zengontzan apurret gure plater tipikoena edo izar platerra, ezta? Hori gure marka platera. Bueno, espero dute guzteko izena, gure pintxo ezberdinak ikusti baslan eiken guzen ondorin dautxun, da, gure basue azte burutan zein azte barruen, barri ondor minutu dongo da, gure basue pintxo probeu, así que beste barik, agurbetan hori, da ondo izan. Jurgi, ona aiz, artista, mustatxugaz ederkiago, guapo, besarka da hondi bat, eta nahaken arte, irekin beti ikasten gitxaudek eta. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen, tipulina martxan, baratzuri ere bai, goxatu deu, guain, hautza botako ditugu, hautza botatzen deu nien inberdeu askar guelta batzuk eman, zatikan bezala erritea, baina pixka zukaldatu berdia, zapore harra hartzeko rolillo guztik. Baina pasatzen bagea, garratza gelditzea. Gio, botako jau piperra txikitu ditugula, eta aragila, goxatzen jungo gea, eta gero tomate bota berdeu. Beitu, tomate botatzeko, tomatia botako jau frigitua, baina mendikan ere bai pusketa batzu nahi ditugu, orduan. Hau pusketetan usteko, kendu txortena, bale? Gero ingo zuna da zurigailuakin, tomate zuritu, sustarra ere bai kendu, eta lauki txikikin, bale? Venga, hoi zure kontu, eta esan bezala nik hemen hautza botatzen hasiko naiz, txili hautza, piper hautza, kominua, eta kanela. Venga, hau martxan da gaula, harritu berdeu mingaina ematen, bale? Venga, nerea. Ondo ematezagu. Hori ondo ematezaigo, bakizu, baietz. Bueno, kooperatiba. Nola tan noiz hasi izan hau martxan? Zenbat denbora dijo martxan hau? Justu aurten 15 urte inditu kooperatibak. 15 urte urrena. Hori da, bai. Eta, sortu zan dana, azpeitin bat zeon kultur mugimendu potente bat, kulturmai bat zeon, eta, hori, osatzebenak eragile ezberdinek, da norbanako kulturzale ezberdinek, eta, hoxe, ikusi zeben bat zeola hor utxune bat, espazio baten falta bat bat zeola, eta 2011 hain zuzen, kooperatiban sorrerakin batea, sortu zan aukerie, San Agustin kulturgunien kudeaketie hartzeko. Eta horrekin batea, hori sortu zen bai kooperatibie eta bai kulturgunien kudeaketa hori hartu zeben, eta horrekin batea ostalaritza zerbitzue baita ere jarri zen. Hori reportaien bat indezu, honea ostalaritza zerbitzutik handa. Bai, hori da. Bai, azkenin, ikuste zeben, bazeola kultur gune hortan, berbate bat zeola ostalaritza zerbitzua jartzeko, eta... Euskalduna jani gabe, gaizki, ez da? Eta urtietan zehar egile esan da lan asko inda. Bai San Agustinen bertan, baina aparte hori beste espazioen kudeak eta horretan. Eta jatea, bertara juten bagea, ze topatuko duguan?
Bueno, daukeu eguneko menue, Bai. eta gero kartie ere bai, hoxe, danetik egile izan da. Osea, egunero bertan gaude, eta bazkaiek eskaintze iteu bateze. Eta, geho jatetxea, leku xelebre baten dago, ez da? Eliza, o zertan Bai, zehazki. hori da, bai. Eliza bat da, bere, San Agustin kulturgunie. Gaina, oindiken mantentzea adibidez kupulie, eta, bueno, sartzezean ine ja ikustea, espazio behaure nola dan Eliza bat, handi da. Eta, hoxe, mantentzeu Elizan zea hori, itxura hori edo, baino ja dana berrituta eta kulturgunien zen hori ere badauke. Bai. Haundia da, Loiolako ezen haundia ez, Ez. Loiolakoan ni behitu, sekulan nintzen sartu ere. Sartu nintzen nian, ui da hoi, zauz kondartatik ganarea, junda hori han ikustia, ze katxarro erra, Kanpotik ene ja. Kanpotik handia ikusten, barrua sartzean nian, da hor da hon eraikuntza, da hor da hon artelan are bai, ez da? Bai. Loiola behaure eta atzine ikustean eta zaparte barrunda ona eta gero atzin dauzken jarrinek eta bai. Ni flipa menu, negia zan. Leku jarra da bai. Earra. Hor gaina gauza gertatu zizaiten. Sartu nintzen, katzu eta marau earra da, Sartu area, eta ze zango jo zeba arginen otaro batek, eta sartu area, eta gaina apaisakin sartu ginen, ikustea, Bai. osea, historias abogado saioa grabatzen nahi nintzen, da hua ikustea, eta sartu nita. Me kauin. Hori hemen ez, Hori hemen ez, Barrutik gata Bai. Ai, ama. Goita, denta, zuzanta. Ai, ama. Bueno. San Agustinea bueltatuta. Vale. Han, ze menu, ze dago, karta dago zehazki, o ze topatuko dugu? Bai, hori da. Menue eukitze deu, Bai. astin zier, eta gero karta, asteburutan, eta bueno, danetik dakeu, azken finin, karo, nola kontzertuk ere izate iteun, Bai. taberna bada, orduan, daukeu danetik, pintxu da azkeu, gozaltzeko aukerire baukezu bertan, jende asko etortzea kanpotik, Bai. ze, bueno, bada leku harrigarri bat, edo, bueno, atentzio mateuna, horrek nik ustete asko, osea, leku behaureke asko erakartzeula orokorrien. Zango, bueno. Eta kultur gurmene bat izan da, nik pentsatzen dut geho kontzertutxuak eta parranda girua, eta ere bai egote ala, ez da? Bai, kontzertuz aparte eta kulturrekitaldi Bai. ezberdinetaz aparte, gero festatan ere jartzen dugu. Ordu txukik arte otea irikita, o zorduk arte? Bai, festatan bai. Aspektiarra, Bai. odola beruak azueta, Leku Salda hanbile hala. da gaina, Bai. eta, bueno, emate horretako aukerie baita ere, eta... bai. Ondo. Bueno, eta, noi izan zalen beziko gunea, guan izan dezu beste bi gune gehiore bazkazuela, Hori da. noiz guntzian beste gune horiek sortzen? Bai, zoreazu antzokile 2014-en, Bai. hartu zun kooperatibak horren kudeaketie, eta ondoren, lehen nahi pau dizutan bezala, sormen leku baten falta bazeon, sortzailientzako baliabide horiek eskaintzeko, eta 2008 atik irikizitu, baina lehenu otiken, ni urtebeten iku kooperatiban, baina jendi da horratzetik urtietan lan asko induna hori aurrea ateatzeko. Bikain. Eta kooperatiban helburua zehazki zein da. Bueno, bai sormenak itia, eta gure kultura da sustatzia, baina ez dakit zehazki zein dan helburu principala. Bai, helburu, bueno, bateze kultur komunidadie zabaltzie, Bai. herrilei kulturie eskura jartzie, baliluen jartzie kulturie, eta baitare transmisioen lan handile egite deu, kulturzale berriek erakartzeko eta gaztetxuek ere kultur mundura erakartzeko. Eta hori da falta dana, igual gaztetxuak eta guain, bueno, nire gazte sentitzen naiz, gaztetxo. Piskat despistatu hogea, piskat beste arlotan gehiago ibiltzen gea, eta kultura piskat, ez dakit, emateunez gehiago gustatzen zaigu, ez dakit. Kirola adibidez. Bai, kirola adibidez gehiago gustatzen zaigu golf, tenis edo futbola, eta ez gure pelota adibidez, horre despistatu ite gea. Bai, bueno, a ber, nik uste bada hola, nire ustez pertsona sortzaile bat
txikitatik daukezu zen hori, ez da, guk adibidez dinamunite iteun tailerretan hori asko nabaritzea, jendiek gaztetxuek ja badaukebe ez, behaien sortzaile zen hori, eta nik uste badaola, arrobile badao, eta jendiek badauke interesa, eta komunitatie saretze hori da garrantzitsu ez, hori mantentzie eta ez galtzie, nintzet. Sortzaile puntu hori daukeben hoiek eta kulturekiko interesa daukeben hoiek erakarri eta indartu. Baina, hori bai, igual sormen aldetikan hori da, igual pentsatzen dugu, igual gaztetxuak o Minecraft, ez dakitok, beste katxarroietan sortzen hasten dira gauzak, ez da, herrialdiak iteitu eta gauzak eta bestiak, eta pentsatzen dugu sortzia dela bakarrikan artelanan sortzia, edo instrumento batekin sortzia, ez da, hori ere aldatzen nahi da, ez da? Hori ere heldu inbiartzaio igual beste erabateare bai, ez da? Ez que gaur egun hainbeste aukera daude, ez? Zanaet, sormena hain da zabala eta hain da nitze, aukera piloa daudela, eta gaina guk egonalditan ere ikuste dugu, ez? Sortzaileek ere gaur egun berritzeko edo, aukera gehiago dauzkebe, aldi berien gauze asko daude baita ere, baina, esan nahet, badao aukerie, eta danetik dago, gaur egun. Eta gero sormen hau, eta bai, indarraitezue euskera zitia eta gure hizkuntzan aritzia, ez da? Bai, eske hori da azkenin kultur kooperatiban oinarri euskerie da. Eta guk euskal kultura sustatzen eta edatzen ite deu lana, euskal kultura daukeu da gure oinarrie, eta horretan ite deu lana, orduan zanaet euskeratik bizigea eta euskal kulturi zabaltzen ite deu lana. Bai. Ondo. Bueno, hemen bai, baietatxua pasa, txukun utziko deu. Hemen ikusi zue, osai guzti dazkau, tomatiak ebai bota ditugu, bukaeran botako ditugu babarrunek, azperitin ekin bukatzea guztu. Babarrunek bai hori. Balillo. Frijolak gero botako ditugu nea barroa. Eta, gio inbiar deuna da, guacamole berezi hori prestatu, gaztare bai, eta aldi berian jungo gea erreportai bat ikustea. Islarezea jungo gea, eta ez goaz Kantabriako isla batea, Bilboa goaz, eta ikusiko zuen, kiston tatingo xuen gaude. Ikusiko zuen, berezila. Aupa, kaixo Joseba, Ingrid eta Nerea gara, Bilbon gaude, eta ongi etorri Islarez jatetzera. Islarez jatetzea 2022an jaio zen, udan, eta Julen Bergantiños da bere sortzailea, Barakaldokoa da, eta bere haurtzaroan udazko pasatu zituen Kantabrian, Islarez herrian, eta horregatik deitzen da horrela gure jatetzea. Islarez jatetzea bakarra munduan atletik bezala, hemen bakarrik lan egiten dugu iparraldeko produktuekin. Ardoak, janaria, barazkiak, aragia, arrainak, Galiziatik, Asturiasetik, Kantabriatik eta Euskal Herritik ekartzen ditugu gure lehen gaiak. Islarez jatetzean, dastatze menuarekin lan egiten dugu bakarrik, ez dekogu karta, eta lau menu dekogu urtean zehar. Orain udaberrian gaudela, barazkiekin lan egiten dugu, gero udan arrain eta itsaskiekin, gero udazkenean perretxiko eta lekaleekin, eta ja amaitzeko neguan eiza produktuekin. Pasaden azaroan, gure lehenengo Michelin izarra irabazi genuen, oso harro gaude talde guztia, azkenean azken urtetan asko lan egin dugu hemen, eta guztiok joan ginen Malagara, han egin zen gala, eta oso pozik gaude, sorpresa bat izan zen guztiontzat, eta benetan oso pozik eta oso harro gaude. Eta orain nahi baduzue, heldu da momentua eta sukaldera joango gara gaurko errezeta egitera. Hemen gaude, sukaldean, Ingridekin berriro, eta gaur egingo dugun errezeta izango da tomate eta tina, itsasoko ur gurina eta sardina eta antxoa garuma.
Tomateekin hasiko gara, tomateak zuritzeko lehenengo pausa izango da, urirekitan txartu, gero moztu, eta beste bol batean sartu, baina ura izotzak izan behar ditu. Hau egiten dugu egozketa mozteko eta hobeto zuritu izateko. Ondoren, gure tomateak hartuko ditugu eta ja eskuz bere likidoa aterako dugu. Orain, gure tomate estutua hartzen dugu, uztail txiki batean jartzen dugu, gurina, gatza eta piperrarekin. Errezeta hau, orain dela 3 urte, asmatu zuen Julen, gure jabea edo gure kreatiboa berazmatzen ditu errezeta guztiak, eta jendeari asko gustatzen zaio, Normalean, udako menuan sartzen da. Gero tomate almibarra hartzen dugu eta gainetik margosten dugu almibarrarekin, bale? Almibarra nola egiten da, hartzen dugu tomatearen zupua azukrearekin. Ondoren, ostopi laukitzo batekin estaltzen dugu eta arrautzarekin margosten dugu gainetik. Eta orain ja, beragoaz, 25 minutu inguru. Eta, kuriositate bat, vegetarianoen jan dezakete errezeta hau, garuma kentzen badugu. Barabetik atera ondoren, laterra aukestuko dugu. Itsasoko urarekin egindako gurina hartuko dugu eta tatinaren alboan jarriko dugu. Tomate tatina orain margostuko dugu gure tomate almibarrarekin. Tatinaren gainean kimua jarriko ditugu eta ja amaitzeko etxean egindako sardina eta antxoako garuma. Beno, Joseba, hemen daukazu gure proposamena, tomate tatina eta espero duzu gustoko izatea eta badakizu, hemen gaude, Islaret jatetxean. Agur! Hau paneskak eta gora tatin hori ze gauza goxua, Ai, ama. Bueno, denbora kaun da Bilboti pasatzen gehan da goxatzen deun. Bezarka da hondi bat eta aurren arte. Gurean jarraitzeko behitu honek ja ze itxura hartu duen, Hau da hoia, hola, makarroi batzun gainean botatzeko hori bai, Earra ingo benu. Baina ingo deuna ez. Ingo deuna da, gainea, babarruna bota. Mexikarrak esaten bezala frijoles. Venga, lau buelta eman, eta hau berotzean ian, listo dengo, babarrun horiek ja egosita daude. A ber, buelta batzuk eman, horrela xe, zua ez deketxeki joko, zegoen ja lehorten azte eta peatzen azte eta. Bale, bestalde, gazta urtu berdet, esne gainakin, geho gainetik botatzeko. Ingotena da, hori ontzitxo hontan jarri. Eta gero inberdeu, beste nasketa hori aguakate, tipula, gazta, oliba eta tomate lehorrakin. Eta hori ingo deuna da, honea botatzen jungo gehan apusketetan, bale? Bale. Nazun hartu eta txikitzen junta, nire bai jungo naiz laguntzen, bale? Bale. Aguakatekin hasiko zea? Bai, kutsarat. Bale, goiara bat emango izut orduan, ez urrata ondo atatzen baldakizu. Bai, asmauko. Venga, ekin, biatzik ez moztu. Bale, honea botako deuna da gazta, eta esne gaina, eta zu basuan jungo geha urtutzen. Krema bezala geratukoa, ego gainetik botatzeko, egarralia da inberdiuna, gero jarringo du plater baten, egarra bazkaila inberdiuna da hor. Bueno, eta, herria bizirik mantetzeko ze, kultura bai bihar da, ez da? Bai, erabat. Nik uste herrileke hori jartzeula baliluen gaina, Bigo, nahi zu honekin zan bat. Bale. Hori, nik uste gero herrileke jartzeula hori baliluen. Azpeitin nik uste jendik baloratzeula ze kultura aukera daukeun. Eta, bai, esango nuke herrile bizi mantentzeko gauzetako bat eta garrantzitsu bat badala. Bueno, eta hemendikan epe motxea, azpeitiarrak zuen nortasun horrekin, kooperatiban zehaz modazkazue. Zein dira zuen helburu hola principalak? Bueno, justu nola aurten lehen esan izan bezala hori da, 15. urte hurrena pixkat izen da hausnartzeko urte bat hartu deuna, bai, betiko lana egiten jarraituko deu, helburu berdinekin, baino aurten, urti betetzi beti da pozgarrile ez, eta, bueno, urte berezi bat da guretzako, hausnartzeko urte bat, eta kultur ekitaldiek indartzeko eta proiektuk indartzeko urte bat. Jarraituko deu lanien, bai, ekitaldiek indartzen eta antolatzen, Azpeitiko kultureragilei laguntzen,
eta proiektuek sendotzen, batez zen. Badago, arloen bat zehazki gehiago murgildu nahi zuena, o ikusten dezuena, pixkat indar gehiago inbiar dala, edo... Nik uste, indar gehiago inberdala baino gehiago azken aldien lan asko egia egiten mediazioen lehen esan dizut gaztetxuekin eta hola, ikusi deu proiektuek emaitza oso positibo kaidila ematen, eta pixke bide hortatik nahi deu jarraitu gaztiek, nahi diteu gerturau kultura, eta bai gure kultur jardunea, eta hori indartzen jarraituko deu, betiko lan egiten jarraituko deu, baino betire helburu argilekin, ez? Eta gaztiek esatezunean, ze esatezu, gaztiak 15, 16, 25 urte arte, edo aurreke bai badakae behaien tartetxon bat bertan, edo... Bai, aurrek eta dazkeu alde batetik gaztetxuek, hori, 10, 8, 13 urte ingurukuek, eta gero DBH inguruko gaztiekin ere ite deu ikastolakin eta elkarlanien txinaurreak deituriko proiektua dakeu martxan, eta bertan gaztiek baita ere daukebe aukerie, dinamoa etortzeie, eta kasu honetan podcast bat grabatzeko aukerie daukebe, pixkatarlo teknikue nola izetean eta dana ezautzeko aukerie daukebe, eta hoxe bada pixkat behaiei ematiek karamelotxo hori probatzeko, eta etorkizun bati zein edaki, igual etortzeie gurean tejoka esaten, bitu, dauket burun ideia bat eta proiektu bat nahi dut aurrera. Eta pixkat bai hortik antira berda esan dezun bezala, gaurkotasunan historikino podcastaiteko, edo ez dakit, sare sozialetan gauza berri bat erakusteko jendiai, ez dakit, azkenian esaten bai oso honea etorri, leheno esan deuna, betiko lehenoko eta atzea behira berren, aurrea behira pixkat, ez da? Bai, hori da, gaur egun... Bota krema horreare bai, Agustia, dena naztu. Gaur egun gauzek komunikazio aldetik batez asko haidie aldatzen, eta oso askar, gaina. Dana botakot, ez? Bota dena, bai. A lo loko, esaten bezala. Hemen ere baitu nik dana botako, baitu. Garra inberdi gaurkoan. Joder. A ber, etorkizunea beira, komunikazio aldetik eta kultura arluen komunikazio garrantzi handile dauke. Eta pixkat, gaur egun gaztiek nik ustet oso aurratuta daudela, esanet egokitzeiela pixkat garai berri hoieta, baina, azken finin gure helburua da, behaiek gurean agerturatzie, eta etorkizunien, guk izango bidelagun hori behaien proiektu garatzen lagunduko jona. Bikain. Orduan bakoitza behar askan ideiakin azaltzia. Hori da. Eta noa jun berdu eze aski, noa juten dia. Iruguneetatik segunetan onberdia zuekin. O nunean banberdia lendabiziko urratzoiek. Gure tailerreta eta gure kultur jardunea gerturatziekin guretzako lorpen bat da. Gaztiek etortzie gureana dinamoen iteiteun ekimen ezberdinetan parte hartzie, kultura kontsumitzie, behaiek ere zaletasun hori indartzie guretzako pauso handi bada. Baina batutan igual lotza, o ez dakit nola o komunikatua, o igual errezago juten dia kuadrillan, bakarrika baino, edo... Bai, hori antzematea, bai, nik usteet bada hola... jendi, etortzea, eta norbanakuek eta asko etortzeie, eta, taldien beti da errexo, baino bai, kuadriak eta gerturatzea eskigu, eta kontzertuek eta indarrazko eukitze betzen zu hortan. Ondo. Ikus alden zer lia daiten egaituen. Dake itxura bat. Buah! Hau pilon artian jateko komerik, Bai, laguntzi berko deu. Buah! Inga! Zai ere. Bueno, eta hau nola ba, triste da hon, beharra inberdi guen guan. Pepe. Oa! Earra indio. Hau itxuri, Ai, ama. Inga, hau baitana botako jotela. Me cago en la mar. Joseba, ni gaina opari bat ekarri zut.
Opari eta guzti, Bai. hola gustatzen jendea, ateko joka hankakin etortzia. Iarrain digu gaurkoan, jo! Pesila gotako zeu kulturakin jarraitzeko arkinen otarrena, Oi, ama, ze opari. Amagosturtin Iepa. kamisetie, ekarri, bueno, nik jantzita auket gainien. Bueno, Eta, hoxe, amagosturtik ospatzeko atea diteu kamiseta berezi hauek. Eta, hoxe, Eskerrik asko, ea bertan ikusten gean, Hori da. o jatetxen, o zerbaitekin goxatzen. Ados, hori da. Launak, animatu, bertara jun, anengo jatazuen zai laguntzeko, ezta? Venga, gora kulturguniak.